Karteleieketan parte hartu duten kartel guztiari, 24 pertsonak parte hartu dute, eta kartelia irabazlea, hemen atzien bezuen hau da, eta egitaragoaren azabian daun hau. Irabazlea kasu honetan Errioxatik urrutiri dator, Alfaroko biztanle bada, Angel Igere izena du, eta hain urrutikoa izanik, gaur ezin izan du honea etorri, gure zoriona jasotzea, baina hemendik zoriontze deu, 250 euroko saria jaso du, eta guk bere irudi hau erabiliko dugu aurtengo jaietan.